bizita bat, bizita gidatu bat, orai? Ez. Orai esaiatzen gaude, eta ezin zarete zartu. Beste egun batean etorri beharko zarete. Bai, bueno, bizita gidatu batzuk antolatu doguz, holan apur bat bereziak izango direnak, bueno, hasieran bizita gidatu bat moduen emoten daudala, ez? Baina gero, bueno, emoten dugu aukera bebai ensaio bat atzetik ikusteko, eta gero antzokiak barrutik zer deukon espliketako. Eta hor argi geratzen dena da, batzuk hau bete hortz geratzen diala, ezta? Uste dago ja, ikusle moduan oso sinplia dela, baina gero atzetik zenbat lagun dagoen, ezta? Bai, egia da, lehenengo taldea pasatu daia eta kuriosidade asko egon da, ez? Hori, zenbat denbora behar dugun ensaietako, zer gertatzen da norratzean. Egia da oso diferente ikusten dela antzerkia barrutik eta kanpotik. Eta, estenatokira igoten direnean, gelditzen diez apur bat, harrituta, zer dauen barrutik ikusten. Egia esan, hurbilketa honako hurbilketak ondo egoten direz, eta, gero hori ez, hartxo hori zerbait pizten badugu, bokazioa edo ikuslego apur bat finkatzen badugu, guretzako hori irabazria da. Isirik egon bat, isirik pasaudete, atzetik joan gaitezke. Egon zarete ikusten, antzerkia nola egiten dan, baina atzetik egon zarete lehenengo ikusten, ezta? Zer iruditu zaizue? Oso polita. Bai. Eta interesgarria. Ezagutzen zenuten aurretik horrela egiten zenik edo ez? Ez dut ikusi antzerkia atzetik, baina nik banekien normalean Durangon batzutan egiten dela hankapalokin antzerkia. Eta zeuek egin dozu inoiz antzerkirik edo? Klasean igual, bai, baina horrelako gauzarik ez. Bai, txikiten egin genuen ingelesan antzerki bat, klasean. Baina hola suakin eta hemen egin dozuen moduan? Hortarako esan daue moduan asko ikasi behar da, ezta? Bai. Hemen egon zarete ikusten antzerkia nola egiten dan. Bazen egiten zuek horrela funtzionatzen duela, antzerkiaren munduak horrela funtzionatzen zuela? Ez, oso arraro izan da. Bai. Bai, esperientzia polite. Zer ikusi duzue, konta iguzue? Ikusi backstage eta ikusi atzetik antzerkia nola den, eta guztia nola dagoen montatuta. Bai, hori. Eta zer da atentzio gehien eman dizuena edo? Hankapaloena, nolakoa atzetik dauen gauzak. Neska batek ahotik edo, makina batetik sua botatzen zuela eta oso arrara zen. Antzerkiaren magia, ezta nola baite esateko? Bai. Ordu, goera pixkanaka birazen zenotak balio ez dute. Usten zuen. Bale, ordinatuko genuke hemen zer nahiko desentea, ez? Ez horrek egiten du ikustarazi, baina onda. Ez dut ikusi C6 eta horako gauzak, gero bat zautenean hori da soinuan. Gogo da probatzen, Adibidez. Beste soinu bat. Esti Urresola eta Nerea Ganzarain, pixelatutik esatoztezuek, eta pixka bat, zinemaren trukuak edo magia edo trampak irakusten zabiltzat, ez da, gaztieri? Bai, askotan pelikulak ikusten ditugunean bakarrik irudiari erreparatzen diogulako eta soinuaren dimentsioan ze aberastasun narratiboa egon daitekeen erakutsi nahi diegu eta baita ere sormena landu, ez da? Pixkat ez dinamika jarraitu duzu edo zela... Lehenengo ariketak dia pixkat soinuetaz arduratzea eta
pixkat belarriak irekitzeko, eta gero ja jartzen dira beraiek lanean. Prestatu dugu klip txiki bat, eta banatu dugu taldeka, eta ibilia esperimentatzen, gauza probatzen, eta gero estudio txiki bat montatu dugu horratzean, eta ja pasatzen dira grabatzera, eta goiti bera prozesu osoa. Objektu bakar batekin milaka soinu atera daitezke. Eta orduan ekarri ditugu zehazki bideoan agertzen diranak, baina baita ere beste batzuk. Eta gaur gertatu zaigu ez, hartu dutela beste gauza bat pentsatzen genduen soinu hori egiteko. Orduan da beste objektuari beste bizitza bat ematea. Adibiderik? Adibidez hori igual iratzargailuaren roskari emateko, edo guk gure kasuan erabili dugu eskailera bat luzatzen denaren soinua irudikatzeko. Jolas batekin, ezta? Edo eta eskailera, metaleskoa den eskailera horretan hartz bat gora doala irudikatzeko, Karo, gauza da animazioan, ikusten dugun edozer gauza ez dela existitzen, eta gu saiatu behar gara soinuaren kualidade hori bilatzen, eta gero erreproduzitzen gure eskura dauden elementuekin. Bueno, gukin deuna da, hasiera baten ikusi dugu bideo bat, ez zekala soinuak, eta gukin bergenuna zen, hemen ikuste ditugun gauzekin, soinuak sortu. Eta erraixa izan da? Hasieran ez, baina geho jolastu gauzekin, eta lortu ditugu soinu batzuk. Probatzen joatia, ezta? Ia zarata bakoitzak zeren antza daukan, ezta? Bai. Zuek konturatuta zeundeten hori zineman, edo uste zenuten gauzak berez zeukatela soinu hori? Ni pentsatzen nuen, momentuko gauza izango zala, beti ikusteala mikrofono horrekin, nik uste nuen nola izango zala, baina guain ikusi dugu zapatilla batekin edo gauz batekin zer da honitia, eta sorprenditu indigu guri. Ez deka zer ikusikan ikustegunakin. Ordan, magia edo trampa da? Magia. Oso ondo eskerrik asko bioi.